Horrezkera ikusten da, Urte betetzea daukagu eta ia argazkiak eta memori bat prestatzen da. Zongi dago. Eta gaurkoa berriz, energiaren buruan, ahots gabeko, Ingo diot. esango dut, zenaldi honetan, katarroa oso guztua bizidan erekin eta. Maiatzaren 13 izango da Ibai Ederreko txangoa. Eta orduan izen emateko zerrenda dauzkagu hemen, redundantzeko. Bestetik, opera saioa, maiatzen bukaeran izango da, eta bestetan ez bezala, oraingo honetan autobusa jarriko du organizazioak, baina geldituko da Iberen eta Durangon bai. Uteko igual ez importan, tortzeko, bai. 18 euro kostatzen da, eta gero sarrerak bakoitzak presioaren araberako hartuko. Bueno, baina daudekoz, zertuko gara. Venga, Xabier Irujo, Nevadako Unibertsitateko Horrenoko Hortal Ikerguneko zuzendaria da, eta bertan genozio ikaskietarako katedra. Gero, ez? Bi doktorego ditu, historia eta filosofia. Irakasle bizitaria izan da hainbat unibertsitatetan, Amherst eta Boise bezalakoa. Graduondo eta doktorego ikasleen tutoretza ugari zuzendu ditu, eta Europa eta Amerikako 30 unibertsitatetan eman ditu hitzaldiak, baita erakunde akademiko eta kulturaletan. Europa eta Amerikako 6 argitaletxe akademiko eta unibertsitate batzorde zientifikoetako partaide da. Xabierrek 20 liburu baino gehiago idatzi ditu, eta artikulu asko, historian nazioarteko sari eta aipamen ugari eman dizkio. Eta idatzitako liburuen artean, komentatu nahi dut, Karlogoren Porrota Piriniotan, Roncés Valleseko batalla, Historia jurídica de la lengua vasca eta Gernika, gezur baten genealogia. Bestela, esan dezakegu bere ibilbide profesionalean genozidio ikasketetan espezializatu dela, sarraski kultural eta fisikoa kontuan izan. Azken 20 urte hauetan, Gernikaren bonbardaketaren ikerketa egin du, eta Gernikako dokumentazio zentroarekin elkarlanean jardun da sarraski hura ikertzeko. Horren emaitza da, publikatutako Gernikako bonbardaketa eta Euskal Erbeste politikari eskinitako bi filografia. Eta honen inguruan, aipamen berezia egin behar da, justu aste honetan, apirilaren 26an, Gernikaren bonbardaketaren 89. urte horrena bete dela. Eta besterik gabe, Xabier, hitza zuria. Mila esker. Mila esker entzuten da, edo, ez? Bai, somatu dut, bai. Nik hemen egin dezaket zerbait, edo, ez? Bai, hori, dira, ziko naiz, hori, zuek esan entzuten den, ala ez, edo, orain bai. Ikasle askoren irakasle izan nahi, dagoeneko kasik erretiratzen pentsatzen nagoela, baino, esango dizuet behin, hemen dagoen norbaite kontatuta, bildu zan ikasle hori bat autobusez edo trenez, ez du goratzen, bazi joana Bilbora, Zarauztik, edo agian autobusez ezakit, eta sartu zen autobusean ingelesez egiten, etzekien euskaraz edo gaztelerarik, eta autobusean zegoen beste ikasle batek lagundu zion euskaraz itzultzen ordaintzeko eta beste. Eta hasi ziren hitz egiten eta batak besteari galdetu zion ingelesez noski eta zuk, eta nolatan etorri zara Euskal Herrira, irakasle batutan eta eman digu euskal kultura eta beste, eta zuk nola zara hau eta hemen nola hitz egiten duzu hain ongi ingelesez, izan nuen ingleseko irakasle bat ikastolan total zala hemengo, biak ziren ere ikasle hoiak. Bata hemengoa eta beste Arrenokoa. Bai, urtetan genozidioari buruz egin dut ikerketa eta ikusiko zute zergatik. Bai, ni Arbestean jaio nintzan eta gure familian 5 gizalditan 6 arbestealdi jaso ditugu, lehenengo karlistadatik ona, eta hori da, azkenean genozidioaren aurpegi bat, aurpegi asko ditu, eta ikusiko duzue bukatzean nola
Agian horrela ez dugu pentsatzen, ez? Baina zuetako askok genozidioko biktimak zarete. Eta izan zarete. Izan zarete eta zarete. Euskaldun asko oraindik ere badira. Eta, bueno, hori da gaur ikusiko duguna, zergatik eta nola. Eta, bueno, nik uste nahiko motz saiatuko naiz egiten, gerora galderak eta egin ahal izateko eta pixkat gauzak zabaltzeko zuek nahi duzuten tokitik. Ze oso zabala da, bai gaia, genozidio orokorrean. Genozidioa zer den azaltzeko erabiliko dut adibide bi. Hasiko naiz Estatu Batuetako natibo amerikarrekin, bai, haiekin egiten dut lan, eta bueno, nahiko adibide ona da ulertzeko zer den, bai, genozidioa. Aipatuko dut pixka bat Gazakoa, ulertzeko zergatik den genozidio, ez da jende asko hiltzen ari delako, ez da hori arrazoia, eta gero jarrituko dut beste gai batzuekin. Hortaz hasiko gara, bai, honekin, pelikula batekin, John Ford Apache. Suposatzen dut, beira, han emate dut klase, alegia Kalifornian, eta, bueno, Kalifornia eta Nevadan, eta Idaho ere bai, eta pelikula guzti hauek hor daude, hauek Arizonan daude grabatuta gehienak, eta han galdetzen dudanean, ea ikaslei ez, ea dakiten hor zen John Wayne, ez dakite, ez dute ideari pez nortzen John Wayne, eta, bueno, suposatzen dut zuek bai dakizutela, eta ezagutzen duzula, ze ikusi genuen pelikula pilo bat hauek bezalakoak. Pelikula hau berezia da, Ford Apache, John Fordrena, 1958koa dela uste dut, eta berezia da, ze lehen aldiz Hollywoodek egin zuen pelikula bat non natibo amerikarrak biktimak ziren. Bai, hau da, Estatu Batuar ejertzituaren biktimak. Ordura arte egin ziren pelikula gehienetan, bortxatzaileak, hiltzaileak, lapurrak, gezurtiak, alkoholikoak eta oso violentoak agertzen ziren gehien bat. Pelikula honetan ez, ordea, bai? Eta nagusiki, kasu honetan, pizkat, hau da, Henry Fonda, bai, honek egiten du pizkat gaiztoarena, bai, pelikularen gaiztoaren rola berak egiten du. Eta pelikula guzti hauetan, bueno, nolabait kokatzen dira, bakero eta indioen pelikula guzti hauek horrela ditzen ziren, Estatu Batuetako mendebaldeko konkistaren testu inguruan. Bai, mendebaldeko konkista ez izan 1840 aldera, urrea agertu zenean Kalifornian, eta horrek bultzatu zuen ekialdetik mendebaldeko konkista, bai, okupazioa. Eta orduan sortu zen gaur egun Far West edo ditzen den ura, ez? Estatuak eta besteak beste Nevada, Idaho eta garai hartan ez ziren existitzen. Eta gerra horiek, bai, natibo amerikarrekin izandako gerrak Estatu Batuetan hasi ziren, noski, Estatu Batuak errepublika izan, baina askoz lehenago. Hau da, lehenengo zuriak, lehenengo europarrak Ameriketara hildu zirenetik hasi ziren jagerrak, baina Estatu Batuak estatu gisa izatetik, 1781ean, konstituzioa pasa zenean, aurrera gerrak eta egon ziren. Hauek dira mendebaldeko gerrak. Alegia, Mississippi baia pasa eta, bueno, gaur eguneko Far West hori konkistatu zenean. 1859-tik 1924 dira 50 urteko gerrak. Eta indioak, pelikula horietan agertzen ziren indioiek, ziren 250 naziotik gora. Alegia, 250 hizkuntza, 250 erlijio, 250 dana. Mundua ikusteko formak. Orduan, haien artean noski ez zuten elkarrekin ulertzen. Hizkuntza oso ezberdinak egiten zuten, naiz eta pelikuletan beti agertu berdinak, ez? Eta janzkera noski etzen hau, eta hola. Irudia ez da beharrekoa. Testu inguru honetan, Sheridan, generalak, esan zuen indion bakarra hildako indio da. Berak esan zuen hori, eta honek lan egiten zuen Sherman eta Sheridan generalak lan egiten zuten Grant generala ja presidente bilakatu zenean, Grant presidentearen menpe, ez? Eta haiek bultzatu zuten gerra zibila, Estatu Batuetako gerra zibilaren ostean, 1875etik aurrera, halako politika bat indio guztiak hiltzearenak.
Eta hor, bueno, jende asko hiltzan, gerra asko gertatu ziren, eta gaur eguneko mendebaldeko estatu batu horiek sortu ziren. Badago pertsonai bat ordea, Whitmer, ez dela inoiz agertzen. Inoiz. Whitmer ez da agertzen testu liburuetan, ez da agertzen historia liburuetan, eta orain ikusiko dugu zergatik. Izkutatu duten. Eta, bueno, pelikula hauetan, beti berdinak ziren danak, bai, eta jarritzen dute izaten, bai, bakero eta indioen pelikulak beti dago indioen eraso bat, gero bakeroak hor babesten dira, horrela, bai, halako trintxera batean, eta indio mordo batek bueltak ematen, hauek erasotzen ditu, horrelako gauzak, bai. Garai hartako eta gaur eguneko irudietan agertzen den errealitatea da. Eta, bueno, hori, etzan horrela, noski, gauza hauek ez ziren horrela gertatu. Baina hori da dugun irudia, nagusiki pelikula hauetan, niri behintzat geratu zitzaidan irudia zen, beti hori, indio pilo, bueltak ematen, hori, karabanaz egindako alako gaztelu baten inguruan, ez? Eta hor disparatzen, eta zuriak barrutik defendatzen, eta indio pila bat hiltzen, eta bar. Bueno, honetan igual, bi galdera ez dituzu erantzun behar, inondik inora, baina bi galdera botako ditut. Bata, ari gara 50 urteko gerra batez hitz egiten, 50, 60 inkluso, urte apatxeen kasuan, eta apatxeen artean oso apatxeak nahiko herri berria zen, toki horretan, mendebalde horretan. Hain zuzen ere, apatxeak heldu ziren mendebaldera, gaztelarrak heldu ziren momentu berean, 1500 buelta horretan, 500 urte dela. Alegia, beste herri batzuk, adibidez, Guaxoak, edo Numoak, edo Nispiors, edo beste batzuk, han egon dira milaka urtetan. Apatxeak ordea nahiko berriak ziren, eta oso, bueno, gerrazaleak eta oso gerrero onak, borrokalari onak ziren. Hortaz, apatxeen kontrako gerrak luzatu ziren beste toki batzuetan, baino gehiago. Adibidez, Navajoak bere alase apaldu zituzten edo menperatu zituzten, hauekin ordea izan zuten, gerra luzatu zen beste 20 urte, apatxeekin, eta pelikuletan ere agertzen dira Jerónimo, Carlos eta beste apatxe buruzagi nahiko famatuak, bai? Dine, berez, deitutakoak. Eta, bueno, hau da horren irudia. Orduan, nik galdetuko banu zenbat indio uste dezue hil zirela 50 urteko gerra horietan, zenbat indio hil zituzten estatu batuarrek 50 urteko gerra horietan, baitarte guzti horretan, segurazki izango ez zute buruan kopuru bat, bai? Urte asko dira, bueno, noski alderdi hau da, tira, mendebaldeko Europa bezain handia, izugarri, lurralde zabala da, eta Texasetik hasita eta Kalifornia arte, Washington State arte, eta bar, zenbat indio hil zituzten gerra horietan estatu batuarrek. Beira, 4.283. 4.283. Oso, beti lehen aldiz ikusten dugunean kopuru hau esaten dugu nola da posible. Ni pentsatzen nuen zirela milioiak edo 100 milaka edo tabar. Bueno, hemen truko bat badago, nik galdetu dana da zenbat indio hil ziren estatu batuar ejertzitoaren kontra, bai, batailetan edo gerlariak, nolabait esateko, gerlariak dira hauek, 4.000 bat. Eta are gehiago esan dezakegu, Amerikar soldaduak edo estatu batuar soldaduak dira 6.500. Alegia, hil ziren estatu batuar soldadu gehiago, bai, indiarren kontrako gerra horietan indioak baino. Horrezegatik, estatu batuar gobernuak, nolabait esateko, hasi izan zibilak errepresaliatzen, mugitzen, bai, toki batetik bestera mugitzen, malkoen martxak eragiten, eta hau eta beste. Horrezegatik, zelaian, bai,
gerran ezin zuten indioekin. Ezin zuten gerra hori irabazi. Oso zaila zen. Zergatik hau, zergatik hau, bueno, hau da adibidez Jeronimo, bai? Hortaz, Jeronimo da gerra horien testu inguruan borrokalaririk famatuenetariko bat, bai? Beste batzuk dira Sitting Bull, bai? Zezen, eseritako zezena edo izango zena euskaraz, edo Carlos, edo, bueno, badira asko. Edo Numaga, bai, gure tokian, Reno inguru horretan Numaga, eta bar. Bueno, Jeronimok bazuen talde bat 10, 15, 25 pertsonetakoa, garlari, ez ziren gehiago. Ziren oso talde txikiak, eta oso mugikorrak, eta gainera bazekiten oso ongi non ari ziren, non zegoen ura, nora jo, non zeuden saldiak, behar balin baditu zituzten saldi berriak, eta alegia, terrenoa ezagutzen zuten oso ongi, oso gerlari onak ziren, Jeronimo hasi zen gerran bere familia mexikarrek, bere familia hil zutenean, familia osoa, emaztea eta bi alaba, 17 urterekin. Hortaz, bazuen izugarrizko esperientzia. Ordea, Estatu Batuar ejertzitoak ekartzen zituen mutikoak, ziren, 16, 17, 20 urteko gizonezkoak ekialdetik zetorrenak etzekitenak ezer, basamortuari buruz, etc. Eta orduan, klaro, ez ziren oso soldadu honak. Ekipamentu hobea izan zezaketen kainoiak eta bar, baina horrek ez du ezerra egiten esperientziaren kontra. Eta bestetik, bueno, pelikuletan ikusi dugun ez bezala, adibidez, Renon bertan gertatu zen batalla bat non 12 numuk gelditu zuten 1200eko talde bat, Estatu Batuar ejertzitoko 1200 gizonezko 6 hilabetez. 6 hilabetez, izan zituzten aurreratu ezin, bai, kasu honetan Lababetz delako batalla horretan. Ez du ezer ikusterik, benetan gertatu zena pelikuletan ikusten dugunarekin. Ez zen inoiz gertatu halako indio mordo bat, bueltak ematen, karabana bati hori suizidioa izateaz gain, ez ziren hain talde handiak, oso talde txikiak ziren orokorrean, haiek erabakitzen zuten non eraso, zer eraso, eta alde egiten zuten. Hortaz, beti, 50 urte horietan, Estatu Batuar armadak edo ejertzitoa egon zen atzera, bai? Eta hor ikusten dituzue kopuruak. Orduan, noski, datu hauek Whitmerrek eraman zituen kongresura 1882ko debatean. Bai, 82ko udaberrian egon zen kongresuan debate bat, eta Whitmer izeneko apaiz batek eraman zituen datu hauek kongresura. Eta aipatu zituen, begira, badaramatzagu ja 40 urte gerran, bai, 40tik 82ra, gutxi gora bera 40 urte gerran, eta hauek dira emaitzak. Hauek dira emaitzak. Hortaz, kongresuan, kongresukide gehienek erreakzio berdina izan zuten, nola da posible hau. 4.000 hildako, eta gainera gure tropak 6.000 eta hau eta beste, eta ziren debatitzen. Zein uste duzue zala garai hartan kongresuan, eta izango zen gaur egun ere, galderarik arazoa? Ze arazo uste duzue ikusi zutela Estatu Batuar kongresista parlamentukide horiek? Zein da hemen arazoa? Izan zitekeen indio gutxi hil zituztela. Izan zitekeen, hori etzen aipatu, izan zitekeen ejertzitoko kide lagun asko hiltzen ari zirela, hori ez zuten ez da pentsatu ere. Arazoa zen ekonomikoa. Alegia, badaramatzagu 40 urte gerran, 4.000 indio hil dira, eta orduan norbaiti bururatu zitzaion galdetzea, aizu. Zenbat kostatzen zaio Estatu Batuetako gobernuari indio bat hiltzea? Galdera hain zuen, bai? Zenbat kostatzen zaigu indio bat hiltzea han, mendebalde horretan. Eta horta, zenbat kostatzen ari zaigu mendebaldearen konkista, ez? Hori izan galdera. Eta orain orduan urrengo galdera da, eta zenbat kostatzen zuen indio bat hiltzea. 1882an. Alegia, 1882ko dolarretan. Orain dela, bakazik, mende eta piko. Zenbat uste dezue kostatzen zitzaiola
Estatu Batuetako ejertzitoari indio bat hiltzea batallan. 4.000 horietako bat. $1.000.000. 11 milioi dolar. 11 milioi dolar indio bakoitzeko urtean. Uste modu bat ezetan da. 11 milioi dolar indio bakoitzeko urte bakoitzeko. Kostatzen zitzaion Estatu Batuetako gobernuari, tesoruari, indio bat hiltzea. Hori dana dago aktetan, eta hau dana online dago, ez nahi dut inglesez, baina joaten baldin bazaite kongresuetako records deitzen da, bai, Congress Records, hori ikusi dezakezue, debatea nahiko luzea da eta oso mamitsua. Artikulu bat idatzi nuen horri buruz eta euskaraz dago ere, online nun bat, baina, bueno, hau da, esateko laburpena. Estatu Batuei kostatu zitzaien 11 milioi dolar indio bakoitzeko, bueno, 40 urtez, imaginatu, kalkulatu, zifra astronomikoak. Hau dira garai hartako datuak. 1872tik 1882ra gobernuak 223 milioi gastatu zituen gerretan. Gehi 50 milioi dolar gerrak hornitzeko, edo bataz besteko, 27 milioi dolarretik gora urte oro. Baina hori da bakarrik gerra mantetzeko. Gero noski, eraman bartza, hau da, indio bat hiltzeko behar da gizon bat izan frontean, eta gizon horrek behar du fusil bat, eta fusil horrek balio du, eta balak, eta zaldia, eta medikuak, eta veterinarioak, eta forteak, eta dana, likagaiak, ura, han ez dago urik, toki gehienetan, nagusiki hauek mugitzen ziren, adibidez, Jeronimo mugitzen zen tokietatik, eta bar, hoi da Mojave, basamortua oso idorra, oso beroa udan, 50 gradu egin ditzake, oso hotza neguan, 20 gradu zero azpitik edo gehiago. Gau ez, askoz gehiago, izan daiteke hortaz. Oso toki zailak, ez? Eta horrek guztiak azaltzen du hori. Hau da, Jeronimo ja zahartuta, ez zuten inoiz harrapatu, berak ja bere burua eman zuen, errenditu eintzan, oso zarra zelakoz, eta, bueno, eraman zuten ekialdera eta niltzan erreserba batean bere lurraldetik kanpo. Eta honek, Whitmerrek esan zuen, aizu, seridanik esaten duen hori, indioan bakarra, hildako indioa dela, ez dago ongi, bera paisa zan. Eta, esaten, hauek indioak dira, baina ala eta guztiz ere gizakiak ere badira. Orduan, egin behar duguna da, indioa hil, baino gizakia salbatu. Indioa hil eta gizakia salbatu hori da egin behar duguna, ez indio guztiak hil. Oso garestia dela. Baizik eta hau. Eta hau egiteak kostatuko luke $1.000 indio bakoitzeko urtean. Alegia, 11 milioi dolar gastatu ordez, gastatuko dugu indio bakoitzeko $1.000. Eta horrela, hilko dugu indioa, baina salbatuko dugu gizona. Eta zer da hori? Zer da ideia hori? Bueno, eskolak. Alegia, hil ordez, indio hauek egin behar diana da eskolarizatu, eskoletara ekarri, indio horiek eskolarizatu, bai? Halako eskoletan. Hau dago, ni bizi naizen tokitik ordu erdi batera. Deitzen da Stuart Indian Boarding School, bai? Eta Carson Cityn dago. Carson City garai hartan zen oso hiri aberatsa, zilarra aurkitu zutelakoz, eta bueno, egin zuten eskola hau indioendako, bai, natibo amerikarren dako. Hortaz, internadoak ziren, boarding school inglesez esan nahi du internadoa, bai, internadoa. Eta internado honetan, konkretuki, 1980 arte, horre ja esaten dizu zerbait, 1980 arte irekia egon zen autokia. Eta iriki zuten 1880, 85, hor nunbait. Bai? Whitmerrek 82an izan zen kongresuko diskurso hori, bere alasek, noski, kongresu osoak esan zuen baietz, hau askoz bide hobea zala, noski, $1.000 11 milioien ondoan, bide hobea zala, eta 10 urtetan ja jarri zen martxan boarding schooleko sistema hau. Eta 200 nazio ezberdinetako
30.000 ikasle eskolaratu zituzten eskola honetan. Hor ditugu beste galdera asko, alegia, zergatik 200 nazio? Gu bizi garen toki hau da Numuen herrialdea, Numu, edo Paiute, deitzen zaie ere bai, natibo amerikarra hor bizi direnak, orduan. Hor, Numuen herrialdea balin bada, zergatik eraman eskola horretara 200 nazio ezberdinetako aurrak. Bizi zirenak oso urruti. Imaginatu, Txerokiak daude 3.000 kilometrotara, bai? Edo Mohawk, edo beste asko, Suak, edo Tabar, Sioux, edo esaten dena, bai? Oso urruti daude, Lakotak, eta orduan zergatik imaginatu ekarri Hawaiitik edo Alaskatik, bai? Natibo Amerikarrak eskola honetara, tokian toki dituzunean Numu guztiak. Ba ez, horrela egiten zen. Zergatik? Bururatzen zaizue? Ba, arrazoia zen, noski, gela batean jartzen bali maituzu, emagon, 20 numu, bai, 20 numu, zer hizkuntzan hitz egingo dute? Numuz. Zekiten inglesez, orduan egingo dute euren hizkuntza, eta eskola hauen helburua noski zen hizkuntza guzti hauek desagertarazi. Hortaz, ideia zen ez egotea klase bakar batean, hizkuntza bera hitz egiten zuten bi natibo. Orduan, hola, hizkuntza oso ezberdinak ere hitz egiten zituzten, ekartzen zuten toki ezberdinetatik natibo ezberdinak, 6, 7, 10 urtekoak, bai, eta jartzen zituzten hor, eta noski hor bai, ezin zuten, baizik eta inglesez hitz egin, ura bilakatu zen, bai, hizkuntza amankomuna edo hitz egiteko hizkuntza. Horregatik, hainbeste nazio ezberdinetako natiboak. Gero ikusten duzu, hasieran 1880ean edo natibo pilo daudela, baina ja, Bigarren Mundu Gerrarako, 1945erako eta hortik aurrera, gehienak, gero eta gehiago, numuak badira, bai. Zergatik? Bueno, ze ordurako jatzuten hizkuntza hitz egiten, hortaz, etzen behar hainbeste inbertsiorik egin, eta askoz merkeagoa zen bertako ikasleak ara eramatea, eta jazta. Ze haiek ja ez zuten, numuz hitz egiten, gehiengoak galdua zeukan ja hizkuntza bi gizalditan, bai. Gero gainera, beste galdera bat egin dezakeguna da, zergatik internadoak. Zergatik ez eskolak. Bueno, internadoak, noski, azkenean hizkuntza eta balore kulturalak nola pasatzen dira, gizaldi batetik bestera, etxean, ez? Gurasoen gandik, semeengan, eta horrela pasatzen da naturalki, bai, gure balore guztiak. Bueno, internadora eramaten, eta kasik urte oso batez familiak bereizita izan da, ikasle hauek, noit esateko, asimilatzeko errestasun handiagoa zegoen. Hortaz, ikasleak joaten ziren, hori, epe luzetarako, hain zuzen ere, eskola hauetan ematen zituzten 6-7 urte. Eta urtean behin, eramaten zituzten etxera igualazte batez, gehiago ez. Hortaz, egoten ziren, hori, total internado erregimen batean, eta elkarrekin noski ez zuten ezagutzen, kultura ezberdinetatik etorritako ikasleak. Eta honi deitu zion Whitmerrek hori indioa hil eta gizona salbatu. Gizona salbatu, gizonezkoa salbatu, kasu horretan gerra sari ziren eta gizonezkoei buruz, baina ikusten dezuten bezala hemen neskak ere sartzen ziren, noski, bai, mutikoak eta neskak. Eta zer uste duzu ezala plana? Zer ematen zen eskola hauetan, ze gai ematen ziren, eta zein zen gairik importanteena. Gairik importanteena esaten duenean da, astean ordu gehien zuen gaia, zein uste duzu ezala. Hizkuntza, claro, inglesa. Ematen zen inglesa, ingles literatura, eta beste. Hori izan ordu gehien hartzen zuen gaiak. Eta baita ere, beste gai guztiak inglesez ematen ziren, immersioan zat, eskola.
eta noski, hauetako asko ez zekiten, bai, inglesez hitz egiten, orduan, bakigu, zigorrak ezartzen ziren inglesez hitz egiten ez zenei, adibidez, han etzen eraztunik erabiltzen, bai, hemen Euskal Herrian nintzen bezala, baino beti, hain zuzen ere, beti egon behar ziren gutxienez bi ikasle klase bakoitzeko zigortuta. Hortaz, ez hitz egitegatik inglesez, bai? Orduan, eskola hasten zenean, bai, goizean goiz, hartzen zituzten zigortutako bi ikasle hitz egiteagatik euren hizkuntzatan eta jipoitzen zituzten gogoz, bai, forte. Guztien aurrean. Batzuetan eskola guztiaren aurrean, ze erregimena zen oso militarra. Orduan, goizean normalean ekartzen zituzten ikasle guztiak eta bazuten harlako, bueno, ekitaldi txiki bat, bakizu, bandera igo eta ereserkia jo eta gauza guzti hauek, eta gero hor jipoitzen zituzten, jipoitu beharrekoak. Eta gero klasean sartzen ziren eta bi ikasle hauek klaseko, bai, egoten ziren bezkinetan eta hola. Gero, eguna bukatzen zenean berriz ere jipoitzen zituzten. Eta hemen gertatu bezala, ze logika berdina da, modu bakarra hortikan ateratzeko, alegia zigor hori saiesteko, zan beste klasekide bat salatu, eta esan horrek ez du inglesez egin, eta orduan aldatzen ziren rolak, eta beti egon behar ziren bi ikasle gutxienez bi zigortuta. Hau, azaltzen aritu nintzala boizin, kasu honetan, klasean, orain urte bi, esen izango, ikasle batek altxatu zuen eskua eta esan zidan, niri gauza bera gertatu zitzaidan. Ikasle gazte bat, 22, 23 urte izango zituen. Beninetik zetorren, Afrikatik, eta gauza bera gertatzen ari da gaur, Beninen, frantsesa sartzeko klase hauetan. Berak hitz egiten zuen Afrikar hizkuntza bat, eta horrela zen. Sistema berdina. Kasu honetan, eraztuna ordez, erabiltzen zituzten horrelako lepoko barazkilo itxas, barazkilo egindako lepoko batzuk oso zaratatsuak, eta hori eraman behar zuten eskolan eta eskolitik kanpo. Kalean ere horrekin ibili behar ziren. Zigortuta zeuden bitartean. Eta zigorra gelditzeko modu bakarra zen, beste ikasle bat salatu. Eta trukatu. Orduan, beti daude, bi ikasle zigortuta, imaginatu, 6, 7, 8, 10 urteko neska mutilengan, ze izugarrizko inpaktu psikologikoa duen horrek ez. Eta, bueno, hizkuntzaz gain, zein da bigarren ikasgai importante, hola? Zer? Erlijioa, claro. Ze hauen erlijio guztiak desagertarazi behar ziren eta inposatu kristautasuna, kasu horretan, bakizu, estatu batuetan, eskola katolikoak ere baziren, gehienak ziren kristauak ez katolikoak ere bai. Erlijioa, hizkuntza, gero, historia, hori da. Eta noski, estatu batuetako historia ailegabe, hor natibo amerikarrak ez dira aipatzen ere egiten. Hor erabiltzen ziren liburu asko online daude ere bai ikusgarri ez. Beste gai bat, oso importantea, hori da. Kultura, bueno, berez, frantsesek asmatu zuten sistema hau, bai, frantses iraultzan, eta deitu zioten zibilizazioa. Nola baita esateko, klaro. Hau da zibilizazioa, eta zuek zaete beste guztia, ez. Zibilizazioa ez den hori. Hortaz, zibilizazioa zer zen, hori, jakin nola jan, nola erabili sardezka, nola jantzi, nola, bueno, ez dakit, ohitura, mendebaldeko ohiturak, eta eurenak adibidez oso importantea, lehenengo gauzetariko bat egiten zutena zen, hilea moztu. Ze nazio gehienetan orrazkera edo hilea luzea izatea eta hori zen oso importantea haientzat, hortaz hori moztu, ze hori etzen zibilizatua zen, noski orrazkera garaikoa izatea. Zibilizazioa, beste bat, eta haizu, honek ez du ematen hain arriskutsua edo, baino bada oso eraginkorra. Zein da 5. gaia, oso importantea. Ikuspegi genozida batetik. Ez dut ikusten nire gorputz heziketako irakaslea izan zana, baina gorputz heziketa. Gorputz heziketa, zergatik, ze, klaro, hori azkenean zan militarra.
bai, egiten zutena zen, azkenean desfileak uniformatzen zituzten, noski han jolasten ziren kirolak, ez ziren euren kirolak, desagertu dira, gehienak galdu dira, bai, herri hauen jatorrizko kirolak eta hola, eta jolasten zuten, garai hartan ez zegoen saskibaloia, baina, bueno, beisbola edo futbol amerikarra edo rugbia edo, bai, garai hartako amerikar kirolak. Baina oso disiplinatuak, hau da, danak uniformatua talde bat bezala eragiten egiten, bai, ekintzak edo ekitaldi zeak egiten, gauzak egiten, eta horrek balio handia zeukan hauek pixka bat formalizatzeko, estrukturatzeko, bai. Normalizatzeko hori zen frantsesek jarri zuten hitza. Eskola normalak jendean normalizatzeko, estandarizatzeko. Eta horretarako oso importantea zen gorputz heziketa. Eta azkenik, eta noski, gorputz heziketa gertatzen zenean, hau guztia segregatua zegoen, hau da, eskola berean zeuden neskak eta mutikoak, baina noski klase ezberdinak zituzten, orduan, bai zibilizazio klasean zein gorputz heziketako klasean, bereizten zituzen, eta noski neskek egiten zuten hori orrazkera eta musika pizka baino, abestu, sukaldatzen ikasi eta hori gauza guztiak, eta gizonezkoa gehiago zen martzialagoa, bai. Eta azkenik matematika, hori beti dago. Ez du inporta zer egiten duzun bizitzan, beti dago matematika, integralak, eta en fin, horrek ematen du beste hitzaldi baterako, baina bueno, matematika pizka bat eta hola, kontuak egiteko, eta gutxe gehiago. Hori izan, bai, eskola hauek. Hortaz, bueno, ateratzen zirenean, horrela ateratzen ziren, bai? Hau da, lehenengo promozioa, 1901 horrek esan nahi du, iriki zala, 4-5 urte lehenago, eta ateratzen ziren, tira, bueno, gobernuak nahi zuen moduan. Sistema hau, hezkuntza sistema hau, asmatu zuen Bertrand de Barrerrek. Bertrand de Barrer zan frantses iraultzan Robespierren gobernuko zea bat, ministro edo kide bat, eta ura izan zen bendeko genozidio kanpaina martxan jarri zuena, eta ura izan zen ere Euskal Herrian, Saran eta beste Lapurdiko beste herri, Lapurdi eta Nafarroako beste herri batzuetan, martxa horiek antolatu zituenak. Guk ezagutzen dugu hemen Txerokien martxa, bai, Txerokien Malkoen martxa deitzen da, eraman zituztenean Txerokiak Apalatxetako ekialdetik Apalatxetako mendebaldera, baina gehienetan eskoletan ez da erakasten non eraman zituzten euskaldunak gaur eguneko Lapurdi edo Nafarrotik landetara, 7.000 bat lagun eta gutxi gora bera erdia, 4.000 bat edo hil ziren bidean, danak zibilak. Hau gertatu zen 1783an eta antolatzailea izan zen Bertrand de Barrer. Alegia, hezkuntza sistema asmatu zuen pertsona bera zan genozidio kanpainak era berean fizikoki planteatu, antolatu eta martxan jarri zituena, ez da kasualitatea noski. Eta hau da gauza bera. Hortaz, hau da, genozidioa, hau da pertsona bera. Eskolan sartu baino lehen eta eskolatik atera eta gero. Pertsona berdina. Argazki hauek ateratzen zituzten, ze hau zan eskolaren helburua. Eskolaren helburua hau zan. Alegia, indioa hil, bai, eta indioa hil eta gizonezkoak honetan salbatu. Hortaz, lehen zan, kristaua etzan, inglesez hitz egiten ez zuen, eta ohitura basatiak zituen pertsona bat, eta gerora guztiz zibilizatutako pertsona bat bilakatzen zen. Eta normalean, historiaz, eta egiten dugunean, eta horrela erakasten da historia, eskoletan eta unibertsitatean ere, hitz egiten dute industria iraultzari buruz. Industria iraultza izan zen, Watteko, Watt delako asmatzailearen makina, eta horra ziren kotxeak adibidez katean, ekoizten, eta hori da industria revoluzioa edo iraultza. Ez da egia. Industria iraultza izan zen politikoa, ekonomikoa izan baino lehen.
eta Bertrand de Barrerek berak esaten zuen, guk egin behar duguna da sistema, hau da, hiritar leialak, esaten zuen berak, bai, hiritar iraultzaileak ekoizteko katean, ekoizteko industrialki ekoizteko sistema bat aplikatu, eta hori da hezkuntza sistema publikoa. Hori da hezkuntza sistema publikoaren jatorria 1782tik aurrera. Hori dana legez kontra, izuaren garaian, bai, la Grande Terreur esaten zen, bai, gilotinatzen ari zirenean pertsona guzti horiek, eta izualdi horretan badago kapitulo bat deitzen zaiola hizkuntzaren izualdia. La Terreur linguistique, frantsesez, eta hor eskolak daude, eta hori dana martxan jarri zen, kotxeak katean ekoiztu, baino aski, bueno, 50 urte lehenago, edo gehiago. 60 urte lehenago, hain zuzen. Bai? Eta hori da, indio hil eta gizakia salbatu, berez gizakia hilez, baina, tira, haiek deitu zioten hori salbatzea, eta, industria eroltzaren adibidea. Ehunka argazki ditugu. Bai, hauek dira meskaleroak, bai, apatxeak, nola apatxei buruz hitz egiten ari nintzen, eta dira pertsona berdinak. Bai, argazki honetan eta honetan daudenak dira berdinak eta orden berdinean. Lehenago eta gero. Barbaria eta zibilizazioa. Hauek dira puebloak, gauza bera. Lehenago eta gero. Eta hauek ere, lehenago eta gero. Bai? Eta jantzen zituzten euren janzkera guztiekin pizkat esageratuz, bai? Azpimarratzeko barbarie hori eta gero zibilizazioa. Orain, claro, eta hau da, genozidioa, ez nahi sartuko orain azaltzen, ze hori baita ere beste gai baterako da, baino imaginatu zein zan pertsona hauen, haurra hauen egoera euren etxeetara bueltatzen zirenean. 7 urte eta gero, 6 urte eta gero, heltzen ziren euren gurasoengan eta ez zuten ulertzen. Gainera, 7 urtez erakatsi zuten eskola horietan zein barbaroak eta zein zibilizazio faltan eta zeuden eta bar, orduan aurrauek euren gurasoak ikusten zituzten horrela, basati pilo bat bezala. Gurasoek aurrak berdin, ez zuten ulertzen, ez zuten, alegia, gizalde batetik bestera, salto hori beti da, traumatikoa, neurri baten hau besten, baina kasu honetan izugarria zen, talka itzela, bai? Baina, agian, hau dana laburtu daiteke esaten, gu guztiak egon gara eskoletan. Egon altzarete eskola batean hilerri bat duela ikasleen dako. Gutako eskolan zegoen hilerririk ikasleen dako. Ez. Eskola batzuetan aurkitu dira 700 gorpu. 700. Gehienetan ez da egin. Induzketarik, orduan ez dakigu. Zenbat gazte hil zituzten edo suizidatu ziren, euren buruak hil. Egoera horretan abusoa zan izugarria, lehenengo egunetik, noski, sistemak berak jartzen zituen gurasoak kanpo, orduan aurroiek geratzen ziren inongo babesik gabe, lehenengo egunetik, gaur egun hitz egiten dugu bullyingari buruz, eta imaginatu egoera horietan, ez? Orduan, asko eta asko eskapatzen ziren, harrapatzen zituzten, torturatu eta hil, edo torturatu eta ez hil, edo torturatu eta gero euren buruak akatu eta bar. Eskola batzuetan aurkitu dira induzketak egin direlako 700 gorpu, 400 gorpu, 70 gorpu, edo aurkitu dira. Horrek ez du esan nahi 700 hil zirenik. Gutxienez hil ziren 700, izan daitezke askoz gehiago, noski. Eta ehorzketak eta noski egiten ziren alde batean, inongo zehari gabe, izkutatzeko goia. Eta, hau hasi da ikertzen nagusiki Kanadan, Estatu Batuetako Alaskan, eskola batzuetan egin dira ikerketak, baina, egoera da izugarria.
Eta, bueno, horrek erakusten du gutxi gorabehera zer nolako konsekuentziak, ondorioak zituen honek, sistema honek. Eta noski gero horrekin batera, etxeetara heltzen ziren, ez zuten lanak aurkitzen baldin bazituzten ziren oinarrizko gaizki ordaindutako lan horiek, garai hartan bazegoen toke de queda delakoa hauendako, beltzendako ere bai, herri askotan, adibidez Carson Cityn beran, eta bizi ziren guztiz baztertuta. Orduan horrek langabeziak hartzen zuen, noski pobrezia, formakuntza oso pobrea zen, ez zuten ezer ikasten eskola horietan, eta ez zuten lanik aurkitzen, horrekin noski alkoholismoa, hori zen garai hartako drogodependentziarik amankomunena, gaur egun ere izugarria da, erreserbetan egoera. Eta horrekin lotuta, oso lotuta, violentzia domestikoa, bai? Oso handia, proportzio izugarri batean, gizartean baino maila handiagoa. Hori gaur egun, han hasi zen, baina gaur egun jarraitzen du izaten errealitate bat. Izan ere, hereditarioa da, alkoholismoa eta beste gauza asko. Orduan, hori da genozidioa. Genozidioa ez da jende asko hil. Genozidioa izan ere ez da jendea hil. Hau da, Rafael Lemkinen arabera, Rafael Lemkin zan Poloniako judu bat, politologoa, eta berak asmatu zuen genozidio hitza. Eta idatzi zuen liburu bat, 1954an, eta liburu horretan definitu zuen zer zan genozidioa horrela. Hau da, zuzenean berak esaten duena. Eta berak esaten duena da, genozidioa ez dela jende asko hil. Genozidioa da herri bat birrindu. Herri bat birrindu. Imaginatu zuek herri bat zaetela, hemen zaudeten guztiak, zerk egiten zaituzte herri. Bueno, hitz egiten dezuten hizkuntza, praktikatzen dituzuen kirolak, praktikatzen dezuten erlijioa, dituzuen eguneroko mohiturak, sozialak, nola eskontzen zareten, nola kudeatzen dezuten lurrak, lur publikoak edo ez dauden, hori dana, bai? Eta simboloak, noski. Bueno, hori da, birrintzen duenak agente genozida batek. Noski, herri gisa zuek guztiak desagertzeko modu bat, estrategia bat, izan daiteke zuek guztiak hil. Eta jazta, orduan herria desagertzen da, noski. Baina hori ikusi dugu izugarri garesti da. Eta gutxitan gertatu da historian, horrexegatik oso zaila delakoz, logistikoki oso zaila eta gainera oso garestia, orduan askoz merkeagoa da jendea erbesteratu, hau da, jendea beste toki batzuetara bidali, eta horrela ikusten dugu genozidio kanpaina gehienetan badago kopuru bat hilda, izan daiteke inkluso herriaren 50%, kasu batzuetan oso solarria 25% bada ere, 12% edo tabar, baina erbesteratutakoak dira askoz gehiago, igual bikoitza, kasu batzuetan. Orduan errezagoa delakoz, besterik gabe. Logistikoki errezagoa eta gainera merkeagoa. Baina ez da hori, berak esaten duen bezala, bere helburua, oda, genozidio kanpaina baten helburua, da talde hauek desagertaratzeko talde nazionalaren bizitzaren oinarriak zuntzitzera bideratutako ekintza desberdinen plan koordinatua bultzatzea. Alegia, martxan jarri legeak hizkuntzak debekatzeko. Batzuetan erlijioak debekatzeko, edo erlijioa praktikatzeko modu bat. Izan daiteke agente genozida bat kristaua, eta kristautasuna ulertzeko beste modu batzuk debekatzeak. Hori ere, beste dozein erlijio batekin gertatzen da. Budismoarekin, edo hinduismoarekin, edo musulmanen artean ere bai. Gero, hori plan, nola baita esateko, neurriak hartu, herri hori desagertarazteko eta herri horren Lemkinek esan zuen patroi nazionala suntzitzean.
birrintzea. Patroi nazionala da gaur egun deituko genuena identitatea, identitate kolektiboa. Alegia, zer egiten gaitu euskaldun? Bueno, hori birrintzea izango zen genozidioa. Eta genozidioa eragiteko modu ezberdinak daude, estrategia ezberdinak. Bata izan daiteke genozidio fisikoa. Ez da genozidio mota bat, da genozidioa lortzeko edo martxan jartzeko edo praktikatzeko estrategia bat, modu bat. Genozidio fisikoa da jendea edo hil, edo konzentratu, bai, esparruetan, espetxeetan, tabar, edo jendea erbesteratu, bai, kanporatu. Hori da genozidio fisikoa, estrategia batzuk. Genozidio biologikoa da, gizonezkoak eta emakumezkoak apartatu, eta horrela talde hori ez da hurrengo gizaldirako, ez da erreproduzituko, eta hortaz herri hori desagertuko da gizaldi batean. Bai? Hor daude esterilizazioak, hor daude adibidez aurren bahiketak, bai, aurrak bahitu. Adibidez, espetxeratutako normalean gauza hauek gertatzen direnean, jende asko espetxeratzen da, eta noski, espetxeratutako jende horren erdia edo gutxi gora bera emakumezkoak dira. Orduan, emakumezko horiek espetxean dauden bitartean dituzten aurrak hartu eta eraman eskola berezietara edo genozidaren taldeko familietara. Hori baita ere da genozidio biologikoa. Gero dago genozidio kulturala, hori da ikusgarriena, alegia debekatu hizkuntzak hitz egitea, debekatu eskolatan adibidez ezarri hizkuntza bakarra, ofizialki, bai, administrazioan, justizia sisteman eta hizkuntza bakarra ezartzea, hori da genozidio kulturala. Baita ere, gero izango ditut beste adibide batzuk, genozidio kulturalekoak, baina baita ere da adibidez, herri baten literatura ez ikasi, ez ikertu ez zabaldu, eta beste bat ez eman bere ordez, eta bar. Gero dago noski genozidio erlijiosoa, hau da, zer egin daiteke erlijio mailan herri bat desagertarazteko. Adibidez, apaiza kendu, demagun, herri batean jatorrizko hizkuntzan hitz egiten duen apaiza hartu, kaleratu, eta jarri beste bat erregimenaren ideologian murgilduta eta gainera herritarren hizkuntza hitz egiten ez duena, baizik eta beste bat, dena delakoa. Eta gero genozidio soziala, sare sozialak eta desegin, gizartean, genozidio ekonomikoa adibidez desamortizazioak, herri batek, edo herri batentzat oso importantea baldin bada lur sail publikoa, zeren eta oinarrituta dago, herri horren ekonomia oinarrituta dago sistema horretan, sistema kooperatibista batean adibidez, lur sail horiek hartu eta saldu, eta dirua noski beti joten da estatura, hori genozidio ekonomikoko beste hainbeste gauzen artean da. Genozidio ekonomikoan oso arrunta da pertsona bat zigortua denean, talde horretakoa delakoz, kentzen diote etxea edo dituzten propietateak, espetxeratu, izuna jarri, eta gero kendu ez, propietateak kendu. Hori baita ere da genozidio ekonomikoa, alegia, aberastasuna pasa, alde batetik bestera, Eta genozidio morala ere badaude, badaude estrategia asko, herri bat desintegratzeko, desegiteko, berrintzeko. Hau gertatzen denean, normalean jende asko hiltzen da, baina hori ez da agente genozidaren helburua. Agente genozidaren helburua da herri hori desagertzea herri gisa. Hortaz, hitz batean asimilazioa da, genozidioa. Eta, noski, epika historiko baten eta simboloen eraketa oso importantea da kasu honetan. Alegia, berrindutako herri horren simbolo guztiak debekatzen dira. Bandera, ereserkia, enfin, dana. Eta inposatzen da bestearena. Ze azkenean, agente genozidaren helburua da herri baten identitatea birrindu, zertarako, berea ezartzeko.
bestenaz ez da ulertzen. Berea ezartzeko hori da azken helburua, bai? Talde bat aldatu, asimilatu, ezabatu. Lehen Whitmerrek bere hizkuntzan esandakoa indioak hil eta gizonak edo, kasu honetan herria, bai, salbatu, bai, gizonezkoak eta emakumezkoak salbatu. Eta, bueno, hori adibidez, gaur egunera etorrita, Gaza eta Zisjordanian gertatzen ari dana, ez da genozidioa jende asko hiltzen ari direlakoz. Ez da hori. Hori izan daiteke gerra, hori izan daiteke atrozidadeak, izan daitezke, hilketak, besterik gabe, gertatzen direnak beste kontestu askotan, kolonialismoa, izan daitezke errepresioa, izan daitezke estatu terrorismoa, izan daiteke gauza pilo. Zergatik da genozidioa? Genozidioa da gaur eguneko Israeleko gobernuak nahi duelakoz Palestina desagertu. Ez palestino guztiak hil, necesariamente. Nahi duena da Israel kolore batekoa izatea, nolabait. Bai, alegia, Israel estatu bat non ez dagoen baizik eta erlijio bat, hizkuntza bat, kolore bat orokorrean. Bai? Horregatik da genozidioa. Orduan, genozidioa ez da bakarrik Gazan gertatzen ari dana, genozidioa da nagusik eta horretik Zisjordanian gertatzen dana. Adibidez, oso lege tipikoa genozida da debekatzea ezkontzak. Hau da, pertsona bat erlijio batekoa balin bada, eta erlijio hori ez balin bada, estatu erlijioa, orduan pertsona hori ezin da ezkondu. Eta hortaz ezin da hiritarra izan, ezin du ziudadanerik izan, hiritartasunik izan. Bai? Israelen adibidez, ezkontza erlijiosoa da, ez dago ezkontza zibila. Orduan, ezkontzen dana, nahita ez, legez, judua behar du izan. Horrek automatikoki debekatzen du judu baten eta judua ez den, pertsona bien arteko ezkontza, edo asko zailtzen du. Bai? Genozidioa gertatzen den herrialdeetan hori oso arrunta da. Egin daiteke oso modu ezberdinetan. Baita ere, normalean genozidioa gertatzen denean ikusten dugu, eta hori da kasik definitzen duena genozidioa, jendea zigortu egiten dala, ez zeo zer egiteagatik, ez legearen kontra joateagatik edo zeo zer egiteagatik, baizik eta izateagatik. Zeo zer izateagatik, demagun. Alderdi politiko baten lagun izateagatik, ez kide izateagatik, baizik eta lagun izateagatik, edo hizkuntza bat hitz egiteagatik, edo zeo zer izatea sospetxoso izateagatik, bai? Zeo zer izateagatik daude pertsona hauek zigortuta. Kalean poliziak ikusten bali badu pertsona bat jantzita modu palestino batean, pertsona hori arrestatu dezakete, inongo problemarik ez, eta espetxean euki, adibidez, ezartzen balin badiote lege antiterrorista, ez dago limiterik, bai, espetxean egon daiteken denborari dagokionez. Horrelako gauzak, da mobilitatea ere mugatzen da. Baina ez da mugatzen guztiendako, mugatzen da bakarrik hori, alegia, genozidioaren biktimak diren talde horren kideentzako bakarrik. Nolabait lege bereziak daude toki guzti hauetan, aplikatzen direla bakarrik pertsona batzuengan. Hortaz hori dana, bai, zuzendutako suntsipena, bai, da ikusten ari garena telebistan. Alegia, suntzitzen ari dena ez da Israel. Da Israeleko zati konkretu oso jakin batzuk, zergatik. Ze hor bizi dira hori direnak. Alegia, kasu honetan palestinoak direnak. Izan daiteke beste dozein gauza bat, beste testu inguru batean. Historian edo munduan. Bai? Diskursoa eta narratiba publikoa beti da hori, animaliak, zibilizatu gabeko basatiak, infidelak, kristauak ez direnak, edo kristau hizkuntzak hitz egiten ez dugunok, edo eta bar. Beti dago boteretik, agente genozidatik mezu hori.
azkenean, behiratzen bali mauzu, historian zehar, zea jente genozidak egon diren, demagun. Alde batetik, tira, Hitler, bai, oso paradigmatikoa, eta bestetik Stalin, Ukrainian gertatutakoarekin, eta alderatzen bali mauzu, ez dute ezer ikusterik, Hitlerrek eta Stalinek, ez dute ezer ikusterik, oso ideologia ezberdinak dira, baino, edo Netanyahu, eta beste edo nor. Zer dute amankomunean? Amankomunean dutena da, ez dutela sinisten gizakien berdintasunean. Alegia, gizakiak ezberdinak dira. Eta batzuk dira, hobeak eta beste batzuk okerragoak. Dena dalakoak. Bata erlijioagatik, izan daiteke hezkuntzagatik, izan daiteke hizkuntzagatik, zerk egiten duen pertsona horiek hobeak edo okerragoak, edo gizakiak eta ez gizakiak edo nadalakoak, horiek ezberdinak dira, baina hori da oinarria. Pentsatzen dute gizakiak ezberdinak direla eta batzuk asko hobeak direla eta besteak ordea, hiltzeko modukoak direla edo desagertarazteko modukoak, bai? Eta hori da hemen narratiba honek noski, eta gauza okerragoak ere esan dituzte, lurren konfiskazioa islatzen duena, ez? Lurren konfiskazioa, genozidio ekonomikoa, lurrak kendu, etxeak kendu, debekatu etxeak egitea, toki jakin batzuetan, baino bakarrik talde horretako jendeari zergatik. Hori direlako, ez da zigor bat egin dutelako zerbait edo beste. Mugikortasunaren kontrola, lege apartheid deitzen da hori, eta ekonomia eta baliabide naturalen kontrola. Noski, ura, elektrizidadea, hori dana kontrolatua dago, eta sistemak asko sobeak dira pertsona batzuentzat, beste batzuentzat baino, segun eta zer diren. Horregatik da genozidio Gazan eta Zisjordanian gertatzen dena, eta gainera, noski, esan dut, hau gertatzen denean, beti jende asko hiltzen da ere bai. Baina helburua ez da jendea hil, helburua da Palestina desagertarazi. Eta eratu, noski, estatu bat non ez dagoen hori. Dana dalakoa. Eta hau da gurea, fueros y petroleo. Hau da, 19. mendekoa, ez dut, asko azaldu behar, nik uste dagoeneko oso garbi dagoela hemen zer gertatu zen. Askotan esaten da Euskal Herria kolonizatu zen, Euskal Herria zegoen zer kolonizatzeko. Kolonizazioa da lapurketa. Kolonizazioa egin dute Europako potentzia guztiek, estatu guztiek, Afrikan, Asian, Ameriketan, toki batera joan eta euren baliabideak lapurtu eta hona ekarri. Hori da kolonialismoa, hori da, ez da hemen gertatu dena da genozidioa. Alegia, estatu batek jarri ditu martxan hainbat baliabide, ekintza, lege eta bar, herri hau asimilatzeko, hemen beste hizkuntza bat, beste erlijio bat, beste dana dalako, bizimodu bat ezartzeko, eta bertakoa desagertarazteko. Hori da hemen gertatu dena Euskal Herrian azken 200 urtetan. Eta hau da oso irudi garbia. Hau agertu zen, bigarren karlistadan eta gero, hau da, bueno, el asesino de los fueros, Cánovas del Castillo ditzen zana, zerrarekin, duan, aserratzen ari dira, mozten ari dira Gernikako arbola, ze Gernikako arbolak errepresentatzen du absolutismoa, intolerantzia eta fanatismoa. Eta ematen ditu frutu hauek, hau da, karlistak, txapeltzuriak, orokorrean. Eta askatasunaren izenean, moztu behar da zuhaitz hori, askatasuna eta zibilizazioa eta, bueno, betiko diskurtsoa ez aldatu 3000 urtez. Eta lema da fueros y petróleo. Hemen egin behar duguna da hau dana erre eta beste, bueno, sistema bat askoz modernoagoa, progresistagoa eta hobea azkenean ezarriz. Eta hemen egin zutena izan zen hori, foruak kendu, instituzioak errauzi, hizkuntza eta ohitura baztertu, eta estatuarenak ezarri. Estatuarenak, kasu honetan frantsesa edo espainola bat bestea. Eta hoi dira, hemen hori, nolabait esateko, gauzatu dituzten legeak. Hau da, rapor bat da lege, proposamen bat, pasa sala esaten dudan bezala, 1782, 84, tarte horretan, hizkuntza guztiak debekatuz. Hizkuntza guztiak ez debekatuz, bakarrik. Baizik eta hizkuntza guztiak desagertarazteko beharra aipatuz.
Hizkuntza guzti hauek desagertarazi behar dira, ze hizkuntza bakarra, zibilizazioaren hizkuntza, hain zuzen da, frantsesa. Orduan, beste hizkuntza guztiak, frantses estatuan hitz egiten zirenak, euskara barna, dira fanatismoaren eta antirrevoluzionarioen hizkuntzak eta bar, eta horiek desagertarazi behar dira, horrela esaten du legeak. Eta gero beste lege asko pasa ziren, esaten dizuet, garai hau deitzen da hizkuntzaren izua, la terror lingüistique, bai, el terror lingüístico, bai. Eta hemen, ba hori, 1881 legea, deitzen zaiona, ley paccionada, ley paccionada izan zen, noski. Alegia, zer egin zuen Madrilko gobernuak lehenengo karlistadaren amaieran. Hartu zuen, Nafarroako diputazioa desagertarazi zuen, eta izendatu zuen, Madrileko gobernuak izendatu, hauteskunderik gabe, izendatu zuen batzorde bat. Eta gero batzorde horrekin, haiek izendatutako batzorde horrekin, akordatu zuten lege hau. Hombre, bai, paktatua izan zen, euren artean paktatua. Legea, abuztuaren 19ko legea, 1851, lege honek egin zuen estatu independente bat, probintzia bat bilakatu. Nafarroa, 1839an zen estatu independente bat. Total independentea, lehenengo karlista amaitu arte, horregatik borrokatu ziren karlistak. Alegia, Nafarroak zeukan bere legislatiboa, judiziala, zeukan bere ejekutiboa, Nafarroak zuen inkluso bere txampon propioa. 1839 arte, eta txamponak hor daude, museotan, eta ez, baina. Eta Gipuzkoa berdin, probintzia ditzen zen, baina, bueno, batzar nagusiak, eta bar, mugak, lurraldea, lurra publikoak, gero desamortizatuko ziren horiek, eta bar, desamortizatu zen hemen igual Gipuzkoaren 40, 140 lapurtu zuten, hitz batean, 40 bat urtetan. Eta diru guzti hori joan zen Kubako eta Filipinetako gerretara, bi gerra galtzeko. Eta hor gehatu zen. Azki ulertu zuen txirritak, adibidez, bere bertso horietan, azki zen, gerra guzti hauek egin baino lehen Kuba saltzea. Baina, ez zuten egin. Bueno, eta gero hau da, 76koa, ze, klaro, uztailaren 22ko legea da, 23an agertu zen, hemen, kasu honetan, bigarren karlistadaren amaieran, foruak kendu zizkiguten, eta foruekin batera dana. Ez da kasualitatea, foruak kenduta, bueno, 5 urtez egon zen estado de excepción, daitzen dana, bai, estado de excepción, 1876tik 1879 arte gutxienez, kasik 81 arte, estado de excepción egon zen, horrek esan nahi du, ez zegoela legerik, bai, poliziak eta ejerzitoak egin zezaken nahi zuena. Eta egin zuen, nik familia nuen garai hartan mutrikun, eren aitona mutrikuarra zan. Eta hauek Mikeleteak eta liberalek egin zutena 4-5 urte zan, baserri joan, eta ikusi aber nor borrokatu zen karlistekin. Orduan, etxe horietara joan, eta gazteak hartu, itsasontzietan jarri Pasaian, eta Filipinas erabidali. Horrela gertatu zen, hemen herri honetan 3 urtez. 5 urtez, bai? Eta orduan, bueno, heldu ziren Jose Iribarrenen etxera, eta han zegoen izkutatua, orduan ez zuten aurkitu. Atera zirenean, pikete hori, hau da, 1876 urtean mutrikun, Bustinaga, baserrian, oraindik dagoen, horietako soldadu batek galdetu zion, honek 7 seme-alaba zituen, gaztetxoari euskaraz ea aita etxean zegoen. Eta noski, mutikoak esan zuen baietz, ikusi zituen txapelgorriak, eta bai. Eta bueltatu ziren, eta hor fusilatu zuten emaztea eta 7 seme-alaben aurrean, bere etxearen atearen kontra, kendu zieten etxea, eta horregatik amona jaio zan gero algortan. Hori gertatu zen hemen, orain dela 100 gutxi urte. Etxez etxe, joan ziren, eta lapurtzen zuten nahi zutena, ez zegoen legerik, egin zezaketen nahi zutena, etxe guztietan, bai? Lege honekin. Eta, bueno, hau da beste bat, hau da nire Eusebio Ollo,
arbaso bat, eta honi jarri zioten eraztuna. Ikusi dugun guztia, pairatu zuen, kasu honetan Altsasun. Honek etxekien gaztelerarik, etxean euskaraz bakarrik egiten zuten, eskolara joan zen Altsasun, eta jarri zioten eraztuna behin eta berriro, gazteleraz ikasi arte. Eta gero berak noski, etzion euskaraz egin alabari, etzion egin. Baina alaba ezkondu zen Daniel Irujorekin, politikaria zen eta hola, eta horiek osatu zuten Nafarroako lehenengo ikastola horietako bat, eta seme alabak eraman zituzten ikastola horietara. Orduan, oraindik gutuna dugu, konturatu zen Eusebio, zer gertatu zen, berarentzat euskara zen arriskutsua. Arriskutsua, zigorra zen, ikasi zuen, Portizki ikasi zuen, 10 urtez, eskolarizatua egon zen urte horietan, eta konturatu zen, bilobak izan zituenean, etzala arriskutsua zala gobernua, ez hizkuntza. Baina zaila da, horri buelta ematea, bai? Hori da genozidioa. Eta bueno, hau da oso kaso tipikoa, ikusten ez ditugunak. Adibidez, hemen, herri hauetan, ez zegoen banda municipalik. 1782an, lehenengo karlistadan, bigarren karlistadan, ikusten bali badizue garai hartako historiak eta txistu banda zegoen, herri batzuetan, ez zegoen reglatuta, etzen zertan egon behar, bai, banda bat edo beste, baina lehenengo karlistada, izan ere, frantses iraultza eta gero, Lapurdin, Nafarroan eta Zuberoan, eta gero hemen ezarri izan banda municipalak egoteko beharra. Eta orduan, banda municipal horiek legez, daude, esplizitatua, hau da, egon behar da, bombo bat, 3 klarinete, 2 trompeta, alegia, nola baita esateko, banda militar baten forma hartu zuten, eta uniforme militarrak, noski, hau bezala. Eta hori ezarri izan legez, ez nahi joango, baina hemen daude legeak, zabaltzen, bai, herri, musika ere zehatzeko. Zuek badakizue, hemen herri honetan maite ditugu kantutegiak, Manterolaren kantutegia, Karrikabururen kantutegia, Azkuerena, Aita Donostiarena, horiek zergatik osatu ziren. Osatu ziren, konturatu zirelako euskal kantaketa desagertzen ari zirela. Alegia, gazteek etzekitela, aurreko gizaldiak abesten zituzten eta kanta horiek desagertzen ari ziren. Eta ofizialki eta politikoki hauek indartu. Eta guk ez dugu, indioi bezala ez ezkiruten atera argazkiak, baina hau da, txistu banda eta bomboi platillo, gaur duguna. Eta gaur dugu legez. Zene dut, herri gehienek dute horrelako banda bat, eta normaltasun guztiz bizi dugu, baina hau da, genozidioaren marka bat orbana. Nahi bali badugu horrelako banda bat izan, ordaindu behar dugu dela kapazte. Izan ere, gaur egun, ikusten bali badizute kurrikulunak, hori online dago ere bai, konservatorioetan. Ze musika, ze instrumento ematen dira konservatorioetan. Ze instrumento dira importanteak. Pianoa, violina, violontzeloa, horiek dira instrumento importanteak. Eta zeintzu dira bestelako bazterre bat, txistua eta txuntxuna eta trikitrisa, horiek dira bigarren mailako instrumento folklorikoak izan ere. Eta gehienak ez daude, oraindikan ere, 2026an ez daude goi mailako konservatorioetan. Legez. 200 urteko historia da, baina legez ala da gaur. Bai? Eta bueno, en fin, nork abestu du Elkar al Sol eskolan, suposatzen dut, honetaz ez dut ez da hitz egin behar, ez? Baina, bueno, da gauza bera, ez da, bai, hau da liburuen purgak, bai, 37an purgatu ziren liburutegi guztiak, eta orduan euskaraz idatzitako liburu guztia purgatuta, edo erre, Tolosan bezala, saiatu ziren erretzen, baina euritan hasi zen, eta liburu batzuk salbatu ziren, eta oraindikan ere Tolosako liburutegi publikoan hor daude, ez? Isaka López Mendizabalen liburuak, baina, bueno, hola, ez? Ley de responsabilidades políticas, hau da, bueno, manual de genocidio batean agertuko zen lehenengo legea. Lege horrek esaten du nortzuk diren biktimak. Alegia, nortzuk diren
direlako, direna, biktimak, errepresaliatu beharreko pertsona horiek. Hemen esaten du, hori, Movimiento Nazionalaren kontra egondako guztiak, edo alde egonez direnak, retroaktiboki. Edo alderdi bateko edo besteko lagunak, noski alderdi guztiak, falangeak enduta. Eta bar, eta hori, hasi quiero ser. Yo soy español, madre España, bueno, guztiak ezagutzen dituzue aski ongi. Hau, hemen horrela zenean, ni Caracas'en, alegia erbestean, ikastola batean nengoen, ikasi nuen euskaraz, eta legala zan. Venezuelan ikastola legala zan, hemen total ilegala zenean, eta liburu hauek zabaltzen zirenean eskola sisteman. Bueno, hau da, genozidioaren irudia, pues después esto que bien quedara España, la dana matxakatu, berrindu eta ezarri beste. Alegia, zuek guztiak, eta nik noski, gara genozidioko biktimak. Baina ez gara konturatzen. Ez dakigu. Eta hau da Iruñan, bai, el Monumento de los Caídos, delakoa, orduan da, Nafarroako historia, Frankoren ikuspegitik, bai? Hori, Xabierko Frantziskotik eta ez da, Las Cruzadas, hori dana, eta azkenean, el glorioso Movimiento Nacional, berriz ere, simboloak, eta, bueno, eta honekin ja bukatuko dut. Eta hau da, bakizue, hau da Hondarribia, bai? Eta Hendaia, bai? Hemen Hondarribiako aeroportua eta Hendaiako tren geltokia, bai? Orduan, berez, toki bakarra da, bai? Bi hiri, besarkatuta, azkenean, bidasoak besarkatutako bi hiri. Bueno, hemenetan eskolak daude, hemenetan. Hemengo eskola batean, Hondarribiako eskolan, literatura ematen dute. Eta zer literatura ematen dute? Literatura española, como tiene que ser. Inork ez du zalantzan jartzen. Eta literatura española ematen dute, eta noski guztiek dakite, hemen ezen inor ausartuko, esaten bali badu, dakizuen hor zen Don Gonzalo de Berceo. Inork ez zuen, esatea ez dakit nor den Gonzalo de Berceo, pekatua. Pekatua, ze ikasi dugu eskolan, hori dala, izugarrizko ignorante izatea ez jakitea nor den Gonzalo Berceo, edo Quevedo, edo Cervantes, edo berdintzain hor. Eta guztiek ikasi dugu hori, el Lazarillo Tormes, bueno, eta beste. Beste aldera pasatzen bali mazara, tak, hor inork ez dakit nor den Gonzalo Berceo. Baina inork ez dakit, zer ematen dute ikastola hauetan edo eskola hauetan. Literatura frantsesa. Eta hor ikaste dute Verlaine, eta Racine, eta Victor Hugo, eta bar. Eta orduan, noski, han ikasi dute Victor Hugo nor den ez dakien guztia dela izugarrizko ignorante bat. Agian gero ez dakizu zer gehiago, Don Gonzalo Berceo, bai, emaidazu lan bat, ezaidazu, baina hori izena dugu Don Gonzalo Berceo da izugarrizko, eta, nik ez dute zer Gonzalo Berceoen kontra, besteak beste euskaraz, badirudi euskaraz egiten zuela. Baina, hola da, zer dute amankomunean hemengo eta hemengo ikasleek? Ez batak, ez bestek, ez dakitela ezer euskal literaturari buruz. Ez dakiten orden Anton Abadia, adibidez, bizi zala hortxe. Ez dakiten hortzen. Ez dakite, desde luego, norden, ez dakit, esateagatik, Maialen Hartzailuz, bai? Hendaian bizi dena, Hendaiakoa dela. Zenbat ikaslek jakingo dute Hondarribian, volverán las escuelas golondrinas, zenbat jakingo dute Bilintzen, Txirritaren, Loramendiren bertso bat. Bertso baten parte bat. Zer? Hori da genozidioa. Esan dezake, Basarri edo Uztapide edo herri guztietan berdin. Hortaz, bueno, hori da duguna. Hori da genozidioa, ez da jendea hil. Alegia, gaur egun genozidioa gertatzen ari da. Lenkinek idatzi zuen. Herri batean non ez dagoen
hizkuntza ofizialik bertako hizkuntzan, hezkuntza ofizialik bertako hizkuntzan, genozidioa gertatzen ari da. Eta hori da, Hendaia. Hondarribian, neurri batean, badago eskolaren ikastolaren bat, hemen ez, bakizue, sistema ofiziala frantsesa da, monolinguea, eta horrez azartzen inongo hizkuntzarik ez bada frantsesa bakar. Hortaz, gertatzen ari den gauza bat da, ez da iraganeko kontua. Bai? Eta, bueno, horrekin nik bukitu dut, osea, galdera sorta edo irikitzeko, edo komentarioak egiteko, edo... Bai. Ia da, denak lantzak egiten, zirearen bat edo, sortu alda, Estatu Batuetan zerrakoa edo ekizkeria. Ara, hainbat urbe, hainbeste urbe, eta gaina hain dugu nire eramantzen. Gustatuta edo gazotuta egiten edo... Bai. Bai, errepikatuko du galdera, alegia, nola eraman zituzten ikasle guzti hauek eskola guzti hauetara, edo baita ere galdetu dezakegu, nola da posible gurasoek bidaltzea euren seme-alabak eskola horietara, ez? Derrigorrezkoa zen. Legez, derrigorrezkoa zen natibo amerikarrentzat berriz ere. Genozidioa dago beti bideratua talde bati, orduan. Talde horretako seme-alabak joan behartzoten derrigorrez eskola hauetara. Hortaz, joaten ziren reservetara, non bizi ziren, bai, eta agente indioak deitzen ziren, hartzen zituzten, eskapatzen balin baziren edo familiak isuna jasotzen zuten, eta inkluso espetxea, eta behartzen zituzten eskoletara. Eramaten zituzten gero, edozein modu baten, trenez, zaldiz, ejertzitoarekin dena delakoa. Baina derrigorrezkoa zen legez, eta ikusi duzu, 1980 arte, nik elkarrizketatu ditut 3 ikasle. Zan nahi dut, gaur egun ez dira hain adin batekoak, azken ikasleak ez. Australian uste dut izan zela 1988 arte. Eta gero, okerragoa da, ze legea bai, buelta eman zioten legeari, eta orduan jaetzan derrigorrezkoa natibo amerikarrentzat eskola hauetara joatea, ze azkenean ja total asimilatuta daude, ez du zentzurik ez da ere, eta orduan hasi ziren esterilizazioekin. 80-90 hamarkadan, esterilizatu zuten, kalkulatzen da natibo amerikar emakumezko guztien 25%. Alegia, horietako emakumezko bat joaten zenean ospital batera, zuelako katarro bat, jartzen zioten indikzio bat, eta esterilizatzen zuten ezer esan gabe, informatu gabe. Hori eskola sistema bukatu zenean. Horrek iraun zuen 10 bat urte. Esan duzun bezala, Euskal Herriak ere bere generozidioa prestatu du, eta denak, gure historiako partaidea, baina, behar horren konsiente. Baina ez da benetan herri baten ADN-ean sartzen horrelako egoera pasa izana, eta hurrengo belaunaldietan ere agertzen dena horregatik espainolentzako euskaldunak diferenteak bereziak daudalako. Bai, oraindik ere hemen gaude, herri gisa, katalanak ere, gallegoak, eskoziarrak, oso zaila da herri bat desagertaraztea, horregatik genozidio kanpainak ez dira 3-4 urtekoak. Askotan pentsatzen dugu genozidio holokaustoa, eta holokaustoa izan zen 33-tik 55-era, eta hola motza ez. Juduen kontrako, antisemitismo Europan ditu 2000 urte. Zer nahi dut, pikoak egon dira, genozidio fisikokoak, baina 2000 urteko, alegia, adibidez, Izarra, Horia eta hori guztia, ja 13. mendean erabiltzen zen Europako zenbait toki, Inglaterran besteak beste, eta
berriz ere, hemen esan behar dugu, nagusiki Nafarroan juduek izan zuten beti babesa. Lizarran, Tafallan, Tuteran, Zangotzan, juderia handiak zeuden, eta bueno. Baina dira kanpaina luzeak. Orduan, ehunka urte luzatzen direnak. Horregatik hemen ezin dugu izan genozidia pairatu dugunik, baizik eta genozidia pairatzen ari gara. Eta gure esku dago geroa, segun eta zer egiten dugun eta nola desagertuko gara, edo ez. Baina, eta planifikatua dela esaten denean, horrek ez du esan nahi Madrilen edo Parisen dagoela norbait gure kontra, hola. Ez, guztiz, esaten duzun bezala, ez dut esango nik ADN-en dagoenik, baina egun hauetan, ikusi dugu legebiltzarrean hainbat alderdi Euskararen Euskararen kontra berriz ere jartzen, ez, euren zea, bai, posizioa edo zehatzen. Hola da, bai, oteaz, jarraituko dugu, egoera berean. Eta borroka handia da, kasu honetan Lapurdin, Nafarroan eta Soberoan ere, Euskara sistema publikora eramatearena. Jarraituko dugu beste, ez dakit zenbat denbora. Orduan, zein da nolabait esateko soluzioa politikoa, independentzia. Garbi. Ez duten dugunik beste zea bat. Neurri batean bai, esan dezakegu, asko dakigu, orain dakigu, batzuk, nortzan, hori, Loramendi edo nortzan Txirrita edo Axular edo Etxepare, eta gainera, badakigu norden Berlen, eta gainera dakigu norden Gonzalo Berceo. Bueno, gauza honak agian izango ditu ere bai, baina nahasketa horiek ere, ikusten dira, bai, Euskal Herriaren idiosinkrasian, bai, identitatea oso anitza dela, gaur egun. Orain dela 200 urte, baina asko anitzagoa. Galdetu dezakegu, zenbat hori Gregoarek egin zuen, Henri de Gregoire, zen iraultzaile bat, Barerren laguna, eta horrek egin zuen inkesta bat Frantzian. Aber, Frantzian, 1782an, zenbatek egiten zuten frantsesez. Eta badakizu zer aurkitu zuen. 11%ak egiten zuela frantsesez. Frantzian, garai hartan. Besteek egiten zuten occitanos, alsaziarraz, euskaraz edo katalanez edo italiarrez edo balonez edo beste normandoz, beste hizkuntza pilo zeuden. 11%ak egiten zuen frantsesez. Orain zenbatek egiten zuten frantsesez Lapurdin? 10 hizkuntza. Inork, okasik inork. Frantsesez egingo zuten, baina bigarren hizkuntza. 100 urte pasa dira. Eta begira. Sistemak funtzionatzen du. Orduan, hor gauden. Gaur egun hemen egon behar gara. Zeren ez gara kontratzen. Eta gauza batzuk aipatuko adibidez orain Wikipedian dagoena. Puntuazioak lantokietan merezi altuen euskerak puntuazio bat. Alegiako puntuazioa baldin badago inglesentzako, ingles hizkuntzarako, frantsesa hitz egiteagatik, eta ez euskerak. Eta gero, beste adibide oso arrunt bat da kontzertuak. Ze kontzertuak hartzen dituzte festarako edo zuitarako, zergatik erderaz eta ez euskera. Eta beste bat, EITB. Nina daiteke EITB goi kargu batek
baina ez diogu bere garantzia ematen, eguneroko borrokara nolabait motelduta gelditzen dira. Ez dugu gure joa identifikatu nahi borroka. Baina da lehenko goera egunerokoa. Duan, nik uste dut oso importantea dela. Hitz, pisu handiak, ikusten hitzak. Parti utzi eta benetan ikusi non pasatzen ari den genozidio hau euskararekin. Mm. Ez dakit oso ondo esplikatzen zen, baina batzuekin ikusten. Oso garbi adierazi duzu, eta hori da gertatzen ari dena, bai. Besteak beste galdetu dezakezu kontzertuekin eta zergatik dago, adibidez, zeintzuk dira, ze musika mota zabaltzen dira gobernu zentraletik, ez, Madriletik. Ba, zergatik dago Teatro Real, Teatro de la Ópera, Teatro de la Zarzuela. Non dago Teatro de la Jota? Ez, jota da folklorikoa eta segunda kategoria, adibidez. Ez? Edo Teatro del Zortziko, edo horrelako zeo zer. Ez dago. Ez dago, eta orduan, dagoena zapaltzen da, eta gainera, esan dudana lehen espresioekin, ez? Orain oso garbi, ikusten baldin baduzue telebista, Israelko gobernuko zenbait kidek zer erreferentziak egiten dituzten palestinoei, bai, zer nolako izendegia dute horretarako, gauza bere ikusten dugu Natibo Amerikarren kontra bai 19. mendean, bueno, 19. mendean eta 20. mendea amaiera arte kasik, eta hemen ere bai, ez? Orduan, gauza bera aplikatzen da kulturarekiko, bai, hizkuntzarekiko, musikarekiko, hori da musika folclórica. El padre Donosti era un gran folclorista, un gran músico. Ravel no era vasco. Eta berak esan, bazala. Baina horrelakoak oso arruntak dira, hori musika arloan, baina dira arlo kiroletan, arlo guztietan, gauza da dia herri kirolak, eta ematen du, bigarren mailako kirolak direla, paratutan noski futbolarekin, ze futbola da el gran deporte. Eta besteak dira, hori, plazan, jolastekoak, eta mentalitate hori jorratu dute gobernutik. Hori mentalitatea etzegoen herri honetan 19. mendean. Bai? Historiarekiko gauza bera, orain gero eta gehiago esaten da la tercera guerra carlista. Nork esaten zuen tercera guerra carlista garai hartan? Inork ez zuen tercera guerra carlista esaten, hau da, garai hartako general guztiek zen la segunda guerra. Hemen etzan hirugarren gerra bat izan, baina, karo, Espainiako historiako liburu batean oso gaizki geratzen da, toki batzuetan 3 izatea eta beste batzuetan 2, eta orduan dana da, normalizatzen da modu horretan. Alegia, bizitzako esparru guztiak, euskara barna. Euskara gehiago ikusten dugu, ze azkenean da, komunikatzeko bidea, ez? Baina, arlo guztietan ikusten den gauzak dira, bai? Janzkera, zer izango dut, dana, bai? Gaur etorri naiz kotxez, da arazoak izan ditut euskarazko irratiak hartzeko. Gaztelerazkoak ez dituten zuten. Berdin zaitzar. Orduan euskarazkoa nahi nuen, eta kostatu zait. Eta gero sintonia joaten zan, hori ez da gertatzen besteekin, eta hori badakizue, da lizentzia kontuak, eta, badana, dana. Bezala, aprovechatzen da, izan oso potizioa da, Gauza bat esango dunik, eta da, claro, hau genozidio hitza oso arriskutsua da, noski, imaginatu. Horregatik ez da ematen eskoletan, ez da ematen unibertsitateetan. Lehenengo kurtsoa genozidioari buruz eman dana EHUn egin dugu orain dela 2 aste edo. Bai?
Palestina gertatzen ari denarengatik, gainera, ez hola, Europa osoan ezakit zenbat katedra dauden genozidiokoa, baina egongo dira asko jota 15, Europa osoan, bai? Eta noski ematen dira gehien bat, ba ezakit, gaur eguneko Bosnian edo horrelako tokietan, ez? Nik uste Euskal Herrian ez dagoela, ez da inoiz egon, baina. Eta eskoletan noski ez da esaten, ez da saltzen zer den genozidioa. Oain, heldu zenean, Lemkin, bera, Nazio Batuen erakundera, alegia, genozidioa legeztatu zutenean, konbentzioa idatzi zutenean, zer gertatu zen? Ba, gertatu zen, claro, konbentzioan, Nazio Batuen erakundea, Naciones Unidas, bai, asamblea dago, bai, batzorde nagusia eta komite batek egiten du legea, zirriborro bat, bai, eta gero hori aprobatzen da, ba, areto nagusian. Baina herrialde batzuk beto eskubidea dute. 5 herrialdek gehi txandan orain dauden beste herrialde batzuk betoa dute. Imaginatu egoera hau. Imaginatu gu zutabio gaudela komite horretan, eta komite hau da hilketaren komitea. Atera behar dugu lege bat hilketa zer den adierazteko. Eta nik hil dut nire anaia pozoinduta. Mitzen gara biak, eta azten gara hitz egiten, eta zer da hilketa legez, zer da legea, zer izango da hilketa legez. Eta orduan nik esaten dut, bueno, legez izango da pertsona bat hiltzea arma zuriarekin, edo arma batekin. Baina pozoia utziko du kanpo. Alegia, pertsona bat pozoitzen balin bada eta horrela hil, hori ez da hilketa. Hori utziko du kanpo. Eta gainera, gehitu dezaket beste zea bat esaten. Eta hilketa da gainera, etxetik kanpo gertatzen den. Alegia, anaia hiltzea ez da hilketa. Eta kitxo. Bueno, hori bera gertatu zen genozidioarekin. Inork etzuen nahi, horrelako Lemkinek nahi zuen definizioarekin legea. Orduan, zer egin zuten? Frantziak, Estatu Batuek, Australiak, imaginatu, garai hartan Australiak zituen bordin eskula hauek atope, martxan, 45ean. Sobiet Batasuna, inork etzuen nahi halako lege bat. Orduan, zer egin zuten? Moztu. Esan zuten, genozidioa da jende asko hil, herri bat akatzeko. Baina jendeak hil. Hizkuntzak debekatu ez da genozidioa. Kultura debekatu orokorrean ez da genozidioa. Alegia, moztu zuten dana, eta moztu zuten gehien bat, importanteena dela, agente genozida batek hori egiten duela, ezartzeko bere identitatea, hori kendu zuten. Hori ez da genozidioa, legeari begira. Orduan, zer egiten dute jende asko? Ba, esan, karo, eske Franco esan genozida, ze begiratu konbentzioa, begiratu Lenkinen definizioa. Konbentziora begiratzen balin badugu, inor ez da genozida. Hain zuzen ere, uste, gutxi gora bera, hau pasa zan, 1951, eta ordutik, ez, gertatu diren genozidio kanpaina guztiak barna, besteak beste Kanbodiakoa eta, ba, ustet sententziatu dituztela 20 pertsona genozidiogatik. Gehiago ez, ze ezin da aplikatu. Hau da, legea dago oso gaizkeina, moztuta dago, eta ezin da aplikatu, ez du aplikaziorik, praktikoa. Orduan, askotan genozidioa zer den edo ez, debatitzen denean gauza bat, askok esatute ez. Genozidioa zer den jakiteko begiratu behar duzu legea. Azaldu gabe legea nola pasa zen. Guzti hau idatziz dugu, dokumentatua, arras. Eta ez dute azaltzen hori, eta orduan, klaro, definizio horren arabera zer ez da genozidioa. Eta horretan gabiltza. Orduan, demagun, Netanyahuk tribunal baten aurrera iristen dela, ezin zaio aplikatu genozidaren kargua. Oso zaila. Demostratu beharko zan, bera hiltzen ari dela Palestina hauek nahi duelakoz Palestina ezabatu. Baina, karo, hori bakarrik demostratu daiteke berak esaten balin badu. Berak esan dezake, alegia, jendea hil, bai da legez kontra, noski. Baina, berak esan dezake jende hori hiltzen ari dela bat terroristak direlako edo auskalo. Eta orduan ezin zaio, leporatu genozidioa.
horrela dago egina legea egin zuten estatuek euren, noski, interesako. Bai. Beste inor ezer esateko horik ez baldin badauka, bertan lagako dugu, eta eskerrik asko zure hitzaldi interesgarri honengatik, gauzezko ikustarazi dizu, eta espero dut hurrengo baten ere hemen ikustea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.